Ikastetxeak tokiko ekonomi garapeneko estrategien oinarrizko euskarria dira. Ikastetxe guztiek, modu baten edo bestean, garapen ekonomikoan eragina dute. Honek ez du esan nahi ikastetxe guztiek estrategien zehaztapenean parte hartu behar dutenik. Printzipioz, hori, enpresa jarduerekin harreman gehiago duten ikastetxetara mugatu beharko litzateke. Tokiko garapen ekonomikorako planak 4 edo 5 urterako zehazten dira. Eta hau da, kontutan hartu behar den denbora tartea, eskualdeko estrategientzako heziketa jarduerak interesgarriak izan ote diren aztertzerakoan. Irizpide honen ondorioz, oinarrizko eta erdi mailako irakaskuntza orokorrean hausnarketa estrategiko honetatik kanpo geldituko da. Honek ez du esan nahi jarduera honek garapen ekonomikoan eraginik ez duenik. Alderantziz, gure iritziz hezkuntza mota honen eragina funtsezkoa da, baina epe luzekoa da. Beraz, prozesu hauetan interes estrategikoko bezala kontutan izan behar ditugun zentroak dira araututako lanbide heziketa zentroak, lanerako prestakuntza zentroak eta heziketa iraunkorreko zentroak. Gainera, inguruan unibertsitate zentroak egonez gero, espezialitate tekniko eta teknologikokoak izango dira guretzat interes zuzenekoak. Prozesu estrategikoaren ondorioz, ikastetxeek lurraldeko enpresa eta tokiko agente publikoekin duten erlazio mekanismoak modu sistematiko batean kudeatu behar dituzte. Zentzu honetan, funtsezko gakoa da konkretuki ikastetxeek enpresen beharrei erantzutea, eta bereziki lurraldean egon daitezkeen enpresen ezagutza eta tokiko sareei behar bezala erantzutea. Azterketa estrategiko batzuetan gertatzen den bezala, garrantzitsua ez da ikastetxe bakoitzak finkatutako helburuen eraginkortasuna aztertzea bakarrik. Ikastetxeen funtsezko erlazioen azterketa sakon egin behar da. Hauen bitartez eraginkortasunaren hobekuntzan eta tokiko ekonomi garapenean eragina eta mugak neurtzeko. Zentro bakoitzaren kudeaketan eragina duten motivazio nagusiak ezagutzea garrantzitsua da, eta baita zentroen titulartasuna ere, zentro publiko, zentro pribatuen edo titulartasun sozial mota ezberdinen arabera, helburuak ere ezberdinak izango baitira. Merkatuko motivazioak garrantzi handikoak dira, batez ere zentro pribatuetan. Ikastetxeek haien ikasleentzat lan irteerak ziurtatu nahiko dituzte, eta zentzu horretan, inguruko enpresen helburu eta interesak sentikortasun handiagoz zaintzen dituzte. Ordea, merkatu irizpide hauek lurraldearentzat interes estrategikoa duten enpresa jarduerak kontutan ez hartzea ere suposatu dezake. Titulartasun publikoko ikastetxeetan, batez ere, haien jardueren motivazioak izaera politikoa izan dezake. Lanbide heziketaren arauketa autonomia mailan finkatutako plangintzaren baldintzapean dago. Ia ez dira tokiko baldintzen eta beharren araberako erabakiak hartzen. Etorkizuneko lanbide heziketaren erlazioen ildoak beraz, autonomi mailako erakunde publikoekin lotura izan beharko du. Erlazio elementu garrantzitsu bat ikastetxeen gobernu korporatiboa da. Ikastetxe publikoen kasuan, zuzendaritzak autonomi mailan finkatutako heziketa estrategiekin harreman zuzena izango du. Jakina denez, titulartasun pribatua duten erakundeetan, gobernu korporatiboa askoz konplexuagoa izan daiteke. Ikastetxe batzuetan, inguruko enpresek zuzenean titulartasunean parte hartzen dute, fundazio edo irakaskuntza kooperatiba baten bitartez. Hau, erabilgarritasun handiko tresna bat da, zentro eta enpresen arteko interesen lerrokadura finkatzeko. Hala ere, ariketa interesgarria da, bakoitzak zein pisu izan behar duen finkatzea. Titulartasunaren eremu zorrotzetik kanpo, enpresa eta ikastetxeen arteko erlazioa bultzatzeko beste tresna ezberdinak ere badaudela kontutan izan behar da. Tresna hauetako bat aipatzekotan, batzordeen edo aholkularitza kontseiluen eraketa izan behar da. Azkenik, gure azterketaren elementuak aipatzerakoan, finantzak eta tresnak aztertu behar dira, zentroaren jarduera, posizioa eta pisua identifikatzeko. Jakina denez, tokiko erakundeek edo interesatuta dauden inguruko enpresek, finantzak eta bide osagarriak eskaini ditzakete eta. Ikastetxeen posizio estrategikoaren azterketan, kontutan izan behar dira hausnarketa estrategikoaren barruan dauden eskualdea, eta baita ondoko eskualdeak ere. Lurralde hauetako hezkuntza eskaintza eta enpresa eta ikasleen heziketa eskaera kontutan hartuz. Ikastetxe eta enpresen erlazioaren ondorioz, hezkuntza eskaintzaren alderdi kualitatiboi garrantzi handia ematea ezinbestekoa da. Hau da, gure azterketan ez da nahikoa emango diren espezialitateak jakitarekin. Hezkuntzaren kalitatea egokia izatea eta tokiko ekonomi garapenaren interesak kontutan izatea ezinbestekoa da. Azterketa serio batean kontutan izan beharreko azken ezinbesteko puntua, epe luzera giza baliabideen ahalmena indartuz joango den neurtzea izango da. Adibidez, lanbide heziketaren eta unibertsitate heziketaren arteko banaketa handiari aurre egingo dela ikustea,
edo alderdi praktikoa duen heziketa tekniko edo teknologikoaz gain, alderdi zientifiko eta humanistikoetan ezagutza hobetuz doala neurtzea.